Dirua behar izaten da ideia bat garatzeko, forma emateko. Bai behintzat, film luze bat egin nahi bada. Diru asko. Diru hori diru laguntza bidez lortu hori da. Alegia, diru laguntza publikoekin eraikitzen da proiektua. Laguntza horiek, Hego Euskal Herrian, Eusko Jaurlaritzakoak, Nafarroako gobernukoak, diputazioetakoak eta Espainiakoak izaten dira. Bai, bai, baita Espainiakoak ere. Bestela, proiektuak ezin izaten dira lanerako baldintza duinetan edo kasi duinetan eta alik eta modu jasangarrienean eta kalitatez garatu. Begira, aurrekontuaren 100% osa daiteke diru laguntza publikoekin. Muga bat ezarria dago. Film laburretarako 85% eta film luzeetarako 70%, gutxi gora bera. 100 hori baina gehiago ezin da lortu diru laguntza publikoen bidez. 100 ez dirudi 80% asko denik, baina kopuru handi ez ari garenez asko da. Horregatik beti saiatzen dira, beti albezain beste eskatzen. Alegia, 70% diru laguntza publikoekin osatzen. Tartean, genion bezala, Espainiakoak ere eskatuta. Beste 80% hori proiektuko kideek lortu behar dute, ekoiztetxekoek. Bestelako baliabideak daude horretarako, diru laguntza pribatuak, europakoak edo nork bere boltsikotik jar dezake dirua. Ekoiztetxe batzuek horrela egiten dute, baina horretarako baliabide ekonomiko handiak behar dira. Gutxi batzuen esku dago beraz. Gainera, diru laguntzak eta bezik gabe izaten dira, baina zinemagileek beza deklaratu behar dute eta aurreratu. Alegia, laguntzak jaso aurretik kopuru hori ordaindu behar izaten dute, eta ez da gutxi. Laur esan da, zinema egitea goi klasekoentzat eta ibilbide oparoa dutenentzat da bideragarria.